Horregatik, 80 urteren ondoren, Goierriko herritarren ordezkari politikoa garen eta izan garen heinean, honakoa adierazi nahi dugu. Goierriko herritarrek elkarrekin adostasun kultura ospotuz, elkarrizketa ireki eta parte hartzailea sustatuz, estatus politikoaren inguruan ikuspuntu ezberdinen argudioak zabalduz, azken finean herritarrak ahaldunduz eta demokrazian sakonduz, ematen ari diren pausoak oso positibotzat jotzen ditugu. Horregatik, Araman orain 85 urte bertako ordezkari politikoek egin zuten moduan, 2016ko urteko aprilaren 16an Goierriko ordezkariak garen heinean, gogora ekarri nahi ditugu orain 85 urte Goierriko ordezkari politikoek sinatutako aktak. Hala nola, elkarrekin prozesuarekin bat egiten eta herritarrei ekainean burutuko diren herri kontsultetan parte hartzeko deia egiten diegu. Ehunduz, adostuz eta erabakiz, demokrazian sakonduz. 85 urteren ondoren, estatus politikoaren ardatzaren eztabaida bizire dago. Erabakiak baitzen gaitu, erabakia gero eta argiago, gure esku dago. Araman, 2016ko aprilaren 16an. Zuek aurrera, Aramatxo. Eta joan prestatzen atandarrak. Beni gazi. Azken argazki ateratzeko. Gabidiarrak izaldarrak ere prest. Hani oso ondo, nahi dugu gai. Hemen sinadura bat eta han beste bat.